Bueno, retoa hauxe da. Euskal Herriko Unibertsitatean lortu behar ditugu gaur 50 donazio, odol donazioak, bai? Ze gaur da unibertsitate osasuntsuen eguna. Animatu zaitezte, Oso erreza da, Da gestu txiki bat oso baliotsua, bai? Bueno, baita ere bultzatu nahi dugu gazteen artean, elikadura osasuntsua, adibidez, fruta, oso osasuntsua. Gauza pilo bat jan daitezke, baina gauza osasuntsua bezedez, holan, solidarioa ere izateko aukera izango duzu zure odola emateko eta bizitza osasungarri emateko. Hace 6 meses fui, alrededor de 6 meses a los camiones de sangre que ponen a informarme. Y la verdad es que me llamó mucho la atención y 2 semanas después fui, doné, que nada, pues te piden los datos, son 10 minutos y al final salí muy contenta y la verdad que lo voy a seguir haciendo y animo a la gente a hacerlo porque son 10 minutos y que sales con una satisfacción increíble porque estás ayudando a gente que igual necesita pues, tu sangre, ¿sabes? Niretzat emaila izatea oso garrantzitsua da, eta gauza garrantzitsuak gertatzen badira, adibidez aksidente bat edo gauza pilo batzuk, odolarekin, adibidez bizitza asko salba dezakezu. Pertsona bakoitzak bere barrutik atera behar da, baina eske nire ustez eske da, adibidez, zuk izan alzara hurrengoa. Eta gaur eman baldin baduzu, zergatik ez duzu ematen. Osea, hurrengoa izan alzara zuk, eta horrezegatik.